BBK Sasoiko podcast. Haurtzaroa, ibilaldi laburra. Alasne Diezen eskutik. BBK Sasoiko bigarren literatur lehiaketaren bigarren sari. Haurtzaroa, ibilaldi laburra. Ahotsak eta oihartzunak. Arkaitz baten gainean eserita eta poza aurpegia erakutsiz, Josunek oporretara joatea hainbeste maite zuen Andaluziako herri hartako itsaso bareari behatu zion. Kantauri itsasoko ur zuriak gogora ekartzen zituen bitartean. Gustukoa zuen haurrak gozatzen ikustea, eta ideiak elkartuz bere gogoak haurtzarora eraman zuen. Bere bizipenen zati bat errepasatu, bere adinekoek kontatu zizkioten gauzak gogoratzeko eta konparazio elementuren bat finkatzeko egungo garaia. Norbait hitz egiten ari balitzaio bezala sentitzen zuen, eta hark erantzun zezakela. Beraz, ezen leku txarra aukeratu zuena, 80 urterekin, iraileko goiz hartan zehar, bidaia lasaia hasteko. Kontziente zen, pertsona bakoitzak ezagutza eta aitortza espazioak hautematen dituela. Denok gure hartzaroko etxera itzuli behar dugula, gure mundua erreskatatu, historiaren zati bat berreraiki, gertuko ahotsak eta urruneko oihartzunak entzun, amets konplikatuak ikusi, eta are gehiago gauzatu ez ziren gauza buruz hausnartu. Beraz, memoriara jotzeko une egokia zen. Joan den mendeko 40 hamarkadan etorri zen mundura Josune, Villa de Plentzia noblera, edo Plentzia la Gallarda, nahiago duzun bezala. Eta garaiko ohituraren arabera etxean jaio zen. 2 urte lehenago aizpa bat heldu zen, eta 2 urte geroago neba bat, eta gurasoekin bizi ziren alokairu etxe bizitza batean, langileen artean ohikoa zen bezala. Haurtzaro zoriontsua izan zuen, gurasoei esker, pertsonak zoragarriak zirela erakutsi baitzuten. Ama, izaera handiko emakumea, guztiz fidagarria, zuhurra, ikasia eta sentibera. Aita, ez zuen garai hartako gizon askorengan nagusi zen matxismoaren apur bat ere mantendu, eta errespetu handia erakusten zuen, bai hitz egitean, bai entzutean. Odola ez zitzaion inoiz bururaino igotzen. Horrek ez du esan nahi, bere ideiak edo ikuspuntuak indar guztiekin defendatu ez zituenik. Alaia zen, ilusio handia jartzen zuen, eta denetik gozatzen zuen. Bietan pentsatuz, malkoek bizita egin zioten, baina maitasun handiz jaso zituen, bazekirako zer esan nahi zuten. Arimaren eskerona. Bere lehen oraitzepenek udalerri edir batera eramaten zuten, non neguan biztanle gutxi ziren eta denek elkar ezagutzen zuten, eta udan udatiarra kopuruaren ondorioaz egoera aldatzen zen. Udako sasoian bizilagunen kopurua nabarmen handitze zen, eta horrek giro hobea eskaintzeaz gain, ur murrizketak ere eragiten zituen, eta jendea kale ezberdinetan zeuden iturri publikoetara ontziarekin joan behar izaten zuten, likido baliotsuaren bila. Era berean, eta esan bezala, plazan saltzen ziren janarien prezioak gora egiten zuen. Etortzen ziren udatiarrak, orokorrean, Bilbotik eta baita Madrilgo zenbait ministro ere ohikoak ziren. Hau da, urtero joaten ziren harrira.
Asko ziren maila ekonomiko eta sozial handikoak zutenak, eta horren lekuko ziren etxeak, kotxeak, arropak, zerbitzua. Maila basuago zutenen zati batek neguko etxeetatik garraiatzen zuen uda pasatzeko beharrezkoa zena. Beraz, ekaina heltzen zenean eta aurrak herriberan jolasten ari zirenean, oso ohikoa zen koltsoiak bezain oinarrizko zen zerbaitekin kargatutako kamioiak pasatzen ikustea. Bazeuden asteburuan ondo pasatzera joan, eta hotel txikietan, pentsioetan edo etxe partikularretan alokatzen zituzten geletan ostatu hartzen zutenek. Eta ugaria ziren igande eta jai egunetan etortzen zirenak. Bi hondartza bikainek erakarrita, plentxakoa eta gorlizkoa. Eguna pasatzera zijoazenen artean, aipamen berezia merezi dute lehendik sanatoriotan sartuta zeuden zenideak, bizitatzera bidaiatzen zutenak, adinekoentzako bat eta aurrentzako beste bat, biak hondartzen ondoan instalatuta. Inguruko eguraldia ezustekoa ez ezik aldakorra ere izaten zen. Askotan, sumatu ezina den gertaera desetzaginak ekartzen zituena. Iribarre samur egin zuen Josunek, eta ez zuen alde batera utzi nahi irudia euria hasi zenean geltokira korrika egiten zuen jendea, edo hobeto esanda, goian behean euria izaten zuenean, bainatu ondoren estaltzeko ekarritako eskuialez edo elizako atarian itxaron. Esandako arabera, Plentzia merkataritza portua zen, eta horri gero arrantza ogibidea gehitu zitzaion, eta gaur egun, funtzean, aizaldi ontzien portua da. Bere haurtzaroan, ingurune hurbilineran barruan, giro eta biztanle gehien zituen lekua izan zen. Igandetan azoka egiten zen Eliza plazan, eta lan hau emakumeek bakarrik egiten zuten. Haiek heltzen ziren astoekin baserriko produktuak saltzeko eta inguruko udalerrietan biltzen zituztela. Dendak orokorrean emakumeak zuzendatutakoak goiziz zabalik egoten ziren, eta Plentziako jendeaz edo alboko beste herri batzuetatik merkatura erostera etor zitazkeenez gain, baserritar emakumeak salmentan egin eta dirua lortu ondoren, kontsumorako edo familia erabiltzeko beste elemento batzuk eskuratzen zituzten. Kantinak esne beteta egunero iristen ziren esnezainak, eta egiten zituzten salmentak, etxez etxe, hotza, beroa, euria edo elurra izan, gogoratu zituen Josunek. 18. mendearen amaieran eta 19. hasieran, herriak bizi zuen ontzigintzaren garapen handia. Horregatik, itsasadarraren ondoan dagoen Astillero plaza jaso zuen bere izena. Igande arratsaldero jasotzen zuen udal musika banda. Bertokoaz gain, beste leku batzuetatik zetozen gazteak erakartzen zituena. Garai hartan, trenen maitasuna urria zenez, ohiko zen jendea, mutilak batez ere, azken unerarte dantzan egotea, eta azken momentuan irtetea oinez ez, pasalekuetan zehar korrika geltokira iritsi arte. Urte askotan, herria bizitatze erabakitzen zuten guztiek, harrera ona izaten zuen, tren geltokira irestean agertzen zen kartelaren arabera. Plentzia, la Gallarda, saluda a los forasteros de afuera. Askotan, barre algarak baino gehiago sortu eta sortzen jarraitzen duen esaldi honek badu bere esanahia eta bere izateko arrazoia. Barrutik kanpokoak oporretakoak ziren jada integratuta zeudenak,
eta kanpokoak noizean behi edo lehen aldiz iristen zirenak, baina berdin ongi etorriak ziren. Denboran zehar, Plentzia betidanik bere hegemoniagatik bereitzen zena arazo bat edukitzen hasi zen. Herrian eraikitzeko lurzaiak oso eskazak ziren, eta ondorioz pisuak prezio neurriz lor ezinekoak ziren. Ezkondu eta etxea osatu nahi zuten neska mutilen zati handia batentzat. Eta horrek, kasu askotan, behartzen zituen beren jaioterria ustera. Justu alderantzizkoa gertatu zen beren inguru hurbileneko udalerriekin. Berango, Gorliz, Sopela edo Urduliz esaterako, landa-lur ugariko herriak izanik, eraikitzeko aukera handiagoak baitzituzten, eta horrek nabarmen haztera eraman zituen. Hazkunde horren barruan, ezin da ahaztu, Urdulizen Mekanika de la Peña enpresaren irekiaren eragina. Josune oraindik bere ingurunean gertatzen ari zenaz interesatzen zitzaionez, jakin mina zuen urte hauetan gertatutako bilakera demografikoa. Baliabide informatikoei esker eta prestatuta zegoenaz aztertu zituen datuak. Estadistika Instituto Nazionalak, INEK aurkeztua, udal erregistroaren arabera, 1950 Plentziako biztanle kopurua 1954koa zen. Urte berean, Sopelako biztanleak 1432 ziren. Aitzitik, zifrak guztiz alderantzikatu ziren eta 2019an Plentziak 4.331 biztanle zituen eta Sopelak 13.818 urte berean. Josunek zeru ertzari begiratu zion. Azperen egin zuen eta estimo handiz gogoratu zuen amak hainbat etxeetan josten egiten zuen lana. Maila ekonomiko altua zein basua zuten familietan. Erosteko ahalmena handiko etxeetan egongela edo jangelan egoten ziren. Eta etxe sumegoetan sukaldean. Hau da, bizitza egiten zen eta hobekin zegoen lekuan. Leku gehienetan bere lana diruz ordaintzen zuten, baina batzuetan zerbitzuak trukatzen ziren. Hau da, etxe batea josten zuen eta etxe horretako andreak berea garbitzen zuen. Nolan nahi ere, lanetik haratago, harremana adiskidetasun bihurtzen zen. Gerra zibila amaitu zenean, 1939an, emaztearen eta amaren papera areagotu egin zen, eta gizona ezarri zen familia hierarkia gisa. Emakumea handitu egin zen bere amatasunagatik, baina aldi berean esanekoa alaia eta bere denbora familiaren mesedetan eskaintzeko pres egon behar zuen. Horregaitik, orokorrean, ez zuen etxetik kanpo lanik egiten. Hore guztia bere alabei, hau da, biharko emakumeei transmititzeaz ere arduratu zen. Ezkondu eta sukaldari, lizatzaile, jostun eta erizain papera hartuko zutenei. Askoz beranduago, 60ko hamarkadan, estatuak lanbaliabideak handitzera behartu zuen, eta emakumezkoen lana errazten zuen legedia sortu zuen gizonezkoa lana baino merkeago. Orduan, emakumeak gizonezkoaren menpe eta bereiztatuta sartu ziren lan merkatuan, eta ezarritako emaztea eta ama onaren ereduari jarraituz. Sasoiaz aurnastuz eta iraganeko garai guztiak hobeak ez zirela jakitun bazen ere, lehen
individualismo gutxiago zegoela sumatzen zuen. Jendeak aukera gutxi izan da ere, elkartasuna erakusten zuen, elkarri lagundu, eskura zuten baliabideak erabiltzen, kudeatzen zuten ilusioak eta partekatutako gauzak mantentzeko. Gogoeta horren aritik, Bilboko laguna Mirari oroimenean zuen lehen jaunartzea egitera zijoanean, haren amak ilea saltzeko agindua eman zuen, txirikorda luzeak motz zizaioten, soinekoa erosi ahal izateko. Soineko bera erabili zuten bere bi aizpek eta bi lenguzuek. Geroago, ondo integratuta zegoen hijito familia bati eman zioten, eta gutxienez beste bineskek ere gozatzen zuten. Baina gauzak konpartitzen ez ezik, pozak, atsekabeak, arazoak eta kezkak etxeetako ateak ere beti zabalik zeuden. Gaur egun, leku askotan gertatzen ari denarekin talka egiten duena. Bere moduko adin bateko jendearentzat zaila zen ulertzea, adibidez, etxe bateko bizilagunek elkar ezagutzen ez zutela, adineko asko jasaten duten bakardadea normaltzat hartzen dela, eta baita, kasu askotan, gertatzen diren heriotzak ere haien faltza sumatu gabe. Balorazio horrek gizarteak baloreen galerarik bizi ez ote duen galdetxera eraman zuen. Era berean, alarma argi bat pizten zitzaion, gaur egungo hainbeste haurren isolamendua mugikorrekin jolasten ikustean, haien makina txikiekin edo hainbeste orduz telebistari itsatsita, bere garaiko talde jolasen faltan nabaritzen zituen, bitartean neska mutilak parte hartzen eta gozatzen zuten. Jostailuei dagokienez, berdintasun gaietan ematen ari ziren aldeketan aldeko defentsa zegoen. Oroimenan zuen nabarmen haurtzaroan bereizten zirela sexuaren arabera, eta bakoitzak bere egoeraren gauzekin jolastu behar zurrela. Horrela, txikitatik markatzen zen bizitzan izan behar zuen papera. Irribarre egiten zuen gurasoan kezka gogoratzean, mutilaren batek panpinekin jolasten zuenean, edo neska batek kamioiekin. Josune posten zen sakonki berdintasunean sortzen ari zen funtsezko aurrerapenaz, bai hezkuntza akademikoan, bai lan aukeretan, eta bere haurtzaroan bizi izandako metodoekin egiaztatzen zituen. 1926ko irailean, gerraren lehen urtean, eskola mistoa deuseztatu zen. Hurrengo urtean, lehen hezkuntzako arauak berrikusi ziren, eta irakasleek jasotako gutunen artean, nesken eskoletan oso giro femeninoa sortzea zegoen, etxeko zeregin egokiak erabiliz. Irakaskuntzak sexuaren arabera desberdintasunak izaten jarraitzen zuen. Neskek lan mundura joatea aukeratzen zutenean, joera nahiko orokar bat emakumezkoagotzat jotzen diren eta besteekiko zerbitzuarekin zerikusia zuten lanbideetarako dedikazioa barneratzen izan zen, adibidez, irakasleak edo erizainak. Emakume langileen kasuan, bi lanbide mota egiten zituzten, bata kanpoan ordaindua eta beste bat etxean ordaindu gabea, eta gizonezkoen gehiangoan lan profesionaletan soilik aritzen zen. Beste datu aipagarria bat zera da. Gizonei familia betebeharrak zaintzeko lan egitea gomendatzen zieten bitartean, emakumei sarri kritikatzen zitzaien familia bera alde batera utzi izana soldata gehigarri baten truke. Denbora aurrera joan ahala, gizonezkoei zuzendutako lanbidetara emakumeen prestakuntza intelektuala ugaritu arren, gutxitan gizonen ardura berberak izaten zituzten, eta lan berdina, soldata berdinaren aldarrikapena etzen betetzen,
Gaur egun eta distantziak ixten dira ari diren arren, soldata arrakalak bere horretan jarraitzen du. Josunek erlojuari begiratu zion. Une egokia zen senarrarekin eta kuadrillarekin elkartu eta ardo batzuk eta arrain frigituak hartzeko. Baina oraindik gauza bat zeukan buruan. Euskal Herrian gertatutako indarkeria simbolikoa gogoratzea eta batez ere euskararekiko jasarpena. Bere haurtzaroan eta gaztaroan euskara gutxiesteak eta zapaltzeak ekarri zuen aurrera ez egitea eta atzera pausoa garrantzitsua. Oraindik gogoan zituen ikaskuntzako lehen urte gogorrak nagusitu zenean, baina itxaropenak galdu gabe jarraitzen jakin zuen, eta bere burua euskeraz jakintzutzat ez zuen arren, ikasi eta berea zen zerbait bezala zabaltzeko bete behar morala bete zuen. Todos los episodios de Bebe Casasoico Podcast puedes